Lehendik ere zalantza gutxi zegoen, baina Rally Springen txapelketa erabakita geratu da matematikoki San Migueleko probaren ondoren. Ander Bilariñok 5 jokatu eta 5 irabazi ditu, eta beraz bera da 2010ko txapeldun. Marka berria jarri zuen gainera San Miguelen 6 minutu eta 51 segundo. Ordura arte Joseba Zapirainek 2004an lortutakoa 7 segundu hobetuz. Azken txandan hartutako irudia. Zakurra osta salbatu zen. Kontua da, Bilariñotarrak txapela dagoeneko eskuan dutela. Bastante bien, hemos tenido algunos problemillas un poco con el freno. En la última pasada nos ha salido un perro a la carretera, pero bueno, pues un tiempo bastante decente hemos hecho. Al final hemos metido bastante tiempo al segundo, así que bien, contentos. Bigarren posturako lehia estua izan zen Jose Labaka, Aingeru Castro eta Joseba Zapirain. 3 hauen artean Jose Labaka izan zen azkarrena, segundu bat eta 10 bat atera zion Aingeru Castrori, eta segundu bat eta 6 Joseba Zapiraini. Erregulartasuna handiz, beti bezala, eta helburu nagusia bakarra, kotxe osorik hartu eta etxera bueltatzea. Ongi dabil Jose Labaka aurten, emaitza dotoreak ateratzen ari da. Lehorra zehon da garbila eta oso azkar junda eta hori izan berra da. Naziran frenu likidu behotu hori nizengoa, baina jo bintzet, eskepur gauta likidu bota ez da, jo ja ondo bintzet. Horri hirugarrenak, Aingeru eta Angel Castro, pozak txoratzen, hauek ere lasterketa bukaeran, Rak Navarra rallian ez zuten bukatzerik izan, kotxea konpondu eta San Miguelen agertu dira. Lehia politia, Labaka eta Zapirainekin, azkenean erdian geratu dira. Labakan atzetik, Zapirainen aurretik. La primera nos ha salido un crono que no pensábamos y hemos hecho terceros. Y bueno, pues ya cuando nos ha sorprendido en la segunda, que hemos hecho segundos scrap, pues, verdad que Aingeru está haciendo mucho al coche. Es una pena que el otro día nos pasara lo que nos pasó cuando teníamos en nuestras manos la victoria, pero bueno, las carreras son así. Hor Joseba Zapirain eta Estibalitza Armendari zaurten Zapirainek ez du suerte onderik izan, Hondarribian eta Miñarrin kolpea hartu zuelako, eta Azpeitian parte hartu behar zuenean turboa apurtua zuela ikusi zuelako. San Migueleko errekor zaharra berea zen, 2004an jarritakoa. Lehia estua izan zuten Castro eta Labakarekin bigarren izan zitezkeen, baina azkenean laugarren tokian geratu ziren. Hori bai, lasterketa polita egin zuten, pike dotorea izan zuten. Bueno, gaur esan oso kontentu da, bai, guztua geratu geha, ze azkeneko karreratako esperientzia ikusita gero, bintzat bukatu deu, eta uste nahi baino kertxego, baino gustora geratu geha. Hor, Ruben García eta Borja Aguado. Zapirainek baino 11 segundu gehiago behar izan zituzten. Lehenengo txandan ez oso gustora, baina hirugarrenean ordea, benetan pozik bukatu zuen. Lehenengoan 7 segundu okerrago ibili ziren, bigarrenean baino eta hirugarrenean segundu bat okerrago. Baina sensazio onak lasterketa amaieran.
estamos satisfechos porque hemos rodado un poquito, hemos ido cambiando relajes en el coche y bueno, estamos satisfechos, pero eso, sigo diciendo que enhorabuena a unos cuantos que han corrido con coches peores y nos han ganado, o sea, muy bien. Seigarren tokian bukatu zuten. Segundu bat eta 10 bat atera zieten urrengoei Luciano Arrabal eta Samuel Benitezi. Lehenengo txandan dezente hobe ibili ziren, Luciano Arrabal baino hobeto, 7 segundu azkarrago, urrengoan berriz Arrabal izan zen hauek baino azkarragoa, eta hirugarrenean aldea murriztu zuten, baina atzean geratu ziren. Lehenengo bitxandetan ez zuten asmatu, lehenengoan urpilen presioarekin, bigarrenean ezusteko izan zuten, baina hirugarrena balekoa izan omen zen. Lehenengoan erruberakin presioak handitu dindiez, bigarrenien eukiogu susto handi bat, zein jogu errekto bat, eta ben galdu dugu segundu pare bat edo hiru edo ez dakit zenbat. Baina, hiruenarekin geratu gustora, eta oso ondo. Hauek 7garrenak, Luciano Arrabal eta Samuel Benitez. Tarsizio eta Peña baino, segundu bat eta 10 bat motelago ibili ziren, baina esekidurarekin asmatu zuten einean, biziago ibili ziren lehenengo txandan. Ez ongi, urrengo bietan berriz gustorago. Lehenengotik bigarrenera 10 segundu arinago ibili ziren. El coche que nos morreaba mucho y hemos cambiado unos reglajes y eso, y al final pues hemos acertado y hemos bajado los tiempos. A mí este tramo me gusta mucho en particular porque es muy virado, la bajada es muy fuerte y bien, me gusta mucho este tramo. Zortzigarrenak Rafa Ateka eta Julio Muriedas eskuineko eserlekuan jarrita. Atekarekin berriz taldea eginez bizkaitarra. Lehenengo txandatik bigarrenera 5 segundu azkarrago ibili ziren, eta hirugarrenean ere pare-parean. Zortzigarren lekuan bukatu, kotxea oso sorik hartu eta etxera gustora. Tramoa nahiko laban, iriditu zait, baina gero hobeto, segundu hobeto dugu, da gustora. Politxe, tramo politxe, azkarra, da ondo. Urtzi Beristain eta Arkaitz Olalde. Hor 9garrenak aurreko ezker gurpilari begiratzea baino ez dago ikusteko lehenengo txandan. Hori izan zutela burua uste nagusi. Aurrekoak baino 2 segundu okerrago, ondorengoak baino 3 segundu biziago, lehenengo bietan. Arazoekin hirugarrenean ordea gustorago. Lehenengo tramun zer bajo dugu, kubierta bat, da bigarrenin beste bat, da hirugarren politxo juga, baina bukia mateo jo dugu, eta hirugarrenik bestote bastante bajatuko endure denpori, baina azkenin posik, 10garren amaitxugu, eta lehen zerin, klasin da posik. Hamargarrenak Inigo Olabego Jaskoetxea eta Iñaki Narbaiza. Kotxean egiten ari den hobekuntzak nabari omen dira, baina motorrak ez du omen du beharraina bultza egiten, zomen dauka nahi aina indar. Urtzi Beristain eta Arkaitz Olaldek baino 4 segundo motelago ibili ziren, eta ondorengoek
David Perez eta Eneko Artetxek hauek garrapatzeko aukerarik ez zuten izan azkenean. Bueno, gustora ibili gara, baina kotxea ez doa ondinon ondo. Ez dakit, potentzi falta duke ondinon, kotxeak. Problemarik ez hori potentzi falta, eta suspensioa dita ja gustora ipinita da, errurak ondo jondira, eta dana ondo jonda, baina hori, potentzi falta egin gauz. David Perez Errioxarra Eneko Artetxerekin atera zen, 11. tokian bukatu zuten azken sailkapen nagusian, 4. 5 mailan hobe geratu zitezkeen, baina 2. txandan 10 segundu galdu zituzten Zibarena egin ondoren. Makin Bilares eta Juan Bidegain 12. postuan hauek ez dute lehiatzeko aukerarik aldamenetik pasatzen uzten guztietan daude. 2. lehenengoan baino 4 segundu hobe, 3. ordea hortxe 4 bixiago. 13. Rafa Olabe eta Julen Bilbao. 4 mailakoen artean 4. Lehenengotik 2. 4 segundu bixiago, baina 3. 6 bakarrik hobetu ahal izan zuten aurreko marka. Amalaugarrenak Aitor Arrieta eta Oiane Ituarte. Lehia estua izan zuten Iker Gaiosorekin, lehenengo juniorrarekin. Aldea oso justua 10 bat. 2 mailan, 2. tokian bukatu zuten. Eta 15. junior sarian lehenengoak izan ziren, baina txapelketako sailkapen nagusian junior saria irabazteko aukerarik gabe Iker Gaioso eta Diego Fernández. Txapelketako lehenengo bietan ez zutelako parte hartu. Baina izuzkiza jokoz kanpo geratu zen, ez zuen lasterketa bukatu eta oraindik junior saria erabakitzeke dago. Rafa Diaz eta Gorka Silva 3 mailakoen artean lehenengoak. Iriarteri minututa 14 segundu atera zieten, Oteizari minututa 25, 3 mailari dagokionez jakin. Eta TKR kopan Andoni Blas izan zen azkarrena Mikel Iriarte eta Einaut Iturriagaren aurretik, eta sailkapen nagusian 52 punturekin Andoni Blas eta Esteban Sarratea liderrak dira TKR kopan. Mikel Iriarte 2. da 32 punturekin eta Isma Oteizak 30 puntu dauzka. Azkenik hor bat mailako dominatzaileak Iker Juez eta Inigo Korres. Inigo Korresek, Andoni López de Muniainek, Rak Navarran izan zuen istripuaren ondorioz lehia utzita dauka, eta horri izan zen Iker Juezekin bat mailan nagusi. Rally-sprinen txapelketak udako atsedenaldia izango du. Irailaren 11 itzuliko baitira guztiak lehiara. Aramaixon izango da. Aiako igoeran ez zuen euririk bota aurreko bietan ez bezala, udanan eta gorlan ez bezala. Etzen olio isuririk izan, pozik beraz guztiak. Irudi ikusgarri hau utzi zigun, Aitor Zabaletaren autoaren aurrealdetik hartutakoa da. Errepidea jan behar duela ematen du.
Txapelketako 3-2 irabazita dudarik ez dago Aitor Zabaletak sasoiko jarraitzen duela, eta oraingoz behintzat majo lehiatu behar dela bera mendean hartzeko. Oraingoz ongi doakio, baina hurrengoa, Urkiolakoa, ez du oso gustuko. Kotxien dago da txarra, oso txarra. Aldapa asko, paia asko, dologantiak, palierrak, motorrak, frenuak. Neiko txarra da, norpeantzako ez da ona, ez? Baina kotxiak ikartzen dago gehiago, pilotua baina. Angel Abilarinok ez du erlojupeko hau ezagutzen. Orain arte bezala ongi prestatuta dago, eta Zabaletak utxeginezkero. Hor dago aukera aprobetxatzeko zain, erne. Dena dela Urkiolan pentsatzen dago, baina ez daki txapelketa bukatuko duen ala ez. Urkiola iré, pero luego a partir de Urkiola no sé seguro si voy a hacer todo el campeonato o qué es lo que va a pasar. Ruben Nogueirasek ere hor jarraitzen du. Urte osoa bete du leian. Kilometro askotxo egin ditu. Erritmo bizia hartu du eta aukeraren zain dago beti. Eta gainera kokildu gabe. Honek ere ez du oso gustuko Urkiolako ibilbidea. Que vas en sexta, tienes que meter hasta segunda, luego en segunda sales derrapando y quieras o no, pues va agarrando todo y sufre más el coche que yendo a tope en curvas enlazadas, por ejemplo. Urteko lehenengo agerraldian Aitor Ramirezek ere igarri zuen lehiatu gabe jardun duen denbora. Erritmoa falta zitzaion, baina lehenengoa izan zen turismoetan. Urkiolan arituko da, baina euria ari badu, ez da aterako. Urrengo karrera? Urkiola. Ta? Urkiola, bueno, a ber, euririk ez da honetzen, da... eta, bueno, urtengo, euritxo espabiten, urtengo. Haian, NH mailan David Hernández nagusitu zen. Josean Insausti baino azkarrago ibili zen. Sailkapen nagusiko 8garrenak baino denbora hobea egin zuen, baina datu horrek ez du askorako balio. Ez bada norberaren emaitza gogoan izateko. Andoni Mugartzak kolpe ikusgarria hartu zuen. Ibilbideko gune azkarrenean autoa joan eta zartako ondixamarra hartu zuen. Zorionez ez zuen minik hartu. Ez inesan gauza bera kotxeari buruz. Txapelketaren hurrengoa hilaren 26an izango da, Urkiola. Gol serietako laugarrenean, Epsilon Euskadik beste podium bat lortu du. Alex Riberasek bigarren amaitu zuen igandeko lasterketan eta sailkapen nagusiko 5. da, 24 punturekin. 3. postutik abiatuta irteera bikaina egin eta bigarren kokatu zen, bertan mantenduz lasterketa guztian. Jenis Olibe 4. da sailkapen nagusian larun batean 7. eta igandean 5. amaituta. Otegi atzerago dago, igandeko lasterketan 6. amaitu zuen eta nagusiko 13. postuan da, Venturini baino bat aurrerago. Iruterdikoan denboraldi hasiera eskaxaren ondoren Keisuke Kunimotok 5. postua eskuratu zuen larun bateko lasterketan eta puntuak batzen hasi da japoniarra. Bestetik Albert Costa 10. amaitu zuen igandeko lasterketan. Katalana sailkapen nagusiko 7. da, 27 punturekin. Asteburuko 2 lasterketak Esteban Guerreri argentinarrak irabazi zituen eta sailkapen nagusiko 3. da orain. Mijail Alexin liderrak baino 7 puntu gutxiagorekin. 2. Daniel Ricciardo da, liderrak baino 3 puntu gutxiagorekin. Datorren asteburuan izango da txapelketako hurrengoa, Mañi Kurs zirkuituan.
Kamioien Europako txapelketako bigarrenean, Albazeteko zirkuituan Antonio Albazetek larunbateko lasterketetako bat irabazi eta igandean bat bikoa lortu zuen. Erlojupekoetan azkarrena sailkapen nagusiko lider jarri da 89 punturekin. Hockenhanek irabazi zuen larunbateko beste lasterketa eta nagusiko bigarren postuari eusten dio, Albazetek baino 5 gutxiagorekin. Markus Bosigerrek lidertza galdu eta 3. da orain 74 punturekin. Txapelketako hurrengo proba ikainaren 20an Nogaron izango da. Alemaniako turismoen txapelketako 3. proban, Mercedesek bereganatu zituen podiumeko 3 postuak Eurospeedway lausitzen. Bruno Spengler lehenengo, Paul Di Resta bigarren eta Jamie Greenek osatu zuen podiuma. Audiko Mike Rockefeller izan zen Mercedesekoak gertutik jarraitu zituen bakarra, 4. amaituta. Sailkapen nagusian ere Mercedesak dira jaun eta jabe. Spengler lider 26 punturekin, Di Resta bigarren 17rekin eta Paffett 3. 16rekin. Txapelketako hurrengoa uztailaren 4an izango da, Nürburgring zirkuitua Alemaniarrean. IndyCar txapelketan Dario Franchitti izan zen nagusi Indianapoliseko 500.000 mitikoetan. Eskoziarrak Dan Weldon eta Marco Andretti izan zituen atzetik podiumean. Istripuz jositako lasterketa izan zen, ikusgarriena Ryan Hunter Reilly eta Mike Conway gidarien artekoa. Txapelketako hurrengo lasterketa 7. Texasen jokatu zen iragan asteburuan, eta han Ryan Briscoe nagusitu zen. Denboraliko lehen garaipena Tim Paskeko gidariarentzat. 2. Danica Patrick sailkatu zen eta bere taldekide Marco Andretik Indianapoliseko 3. postu errepikatu zuen Texasen ere. Dario Franchitti da sailkapen nagusiko liderra 245 punturekin. Will Power gertu du, soilik 2 puntuko aldearekin eta 3. Scott Dixon da liderrak baino 10 puntu gutxiagorekin. Txapelketako hurrengoa Iowa Speedwayden izango da ekainaren 20an. Favoritoen artean zen bai, baina Valentino Rossik datorren urtera arte itxaron beharko du munduko txapelketa berriz ere irabazteko. Non eta etxean, Italiako sari nagusian Rossik agur esan dio aurtengo denboraldiari. Entrenamendu libretan izandako erorialdi larriaren ondorioz gutxienez 4-5 hilabetez bajan egon beharko du Yamahakoak. Dani Pedrosa izan zen Mugelon nagusi, denboraldiko lehen garaipena eskuratuz. Atzetik Jorge Lorenzo eta Andrea Dovizioso sailkatu ziren. 125ko mailan Efren Vázquez 5. izan zen. Marquezek denboraldiko lehen garaipena eskuratu zuen eta atzetik Terol, Espargaro eta Smith izan zituen. Sailkapen nagusian Terol da lider 85 punturekin, 2. Espargaro 79rekin eta 3. Marquez 57rekin. Vázquez 5. da, 4. den Smithek baino puntu bat gutxiagorekin. Silverstonen izango da hurrengoa, Britainia handiko sari nagusia, ekainaren 20an.
Superbikeetan Max Biaggi nagusi Estatu Batuetako sari nagusian, munduko txapelketako 7. Apriliakoak 2 lasterketak irabazi zituen eta sailkapen nagusiko lidertza ere eskuratu du, Leon Haslami aurre hartuta. Suzukikoa izan zen 2. lehen lasterketan, eta Noriyuki Aga 3. Bigarrenean berriz, Kamierrek eta Crashlowek osatu zuten Salt Lake Cityko podiuma. Txapelketaren erdia jokatuta San Marinon izango da hurrengoa ekainaren 27an. Motokroseko munduko txapelketan, Estatu Batuetako eta Frantziako sari nagusiak jokatu dira azken 2 asteetan. Estatu Batuetako Glen Helen zirkuitua galaz jantzi zen, 1982tik ezpaita munduko txapelketako proba bat han jokatu. Bertan, Antonio Cairolik eta Ben Tomlik lortu zituzten garaipenak. Abiadura palanka galduta eta Mike Alesik aurre hartuta ere, azkenean, italiarra nagusitu zen lehen lasterketan. Munduko txapelduna, sailkapen nagusiko lider sendo gisa heldu zen Frantziako Saint-Jean d'Angeli herrira eta ere lehen lasterketan nagusitu zen Suzukiko Steve Raymond baino 2 segundu aurretik helmugan sartuta. Bigarren lasterketa David Philipperstentzat izan zen, Diesel eta Cairoliren aurretik. Bigaraipen horiei esker, Cairolik lidertza sendo mantentzen du. Clement Dieselek baino, 78 puntu gehiago ditu orain. Txapelketako hurrengoa, ekainaren 20an izango da, Alemanian. Igande honetan jokatuko da Euskadiko karting txapelketako 2. Zumarragan. 980 metroko ibilbidean zehar. 10:30 hasiko dira entrenamendu libreak eta erlojupeko saioen ondoren maila bakoitzeko 2 lasterketa ofizialei ekingo zaie. Gueñeseko lehen probaren ondoren alebinetan Bruno Ochoa da nagusi. Kadetetan Inigo Bikuña donostiarrak lortu zuen garaipena, Eneko Polo eta Unai Rodríguez atzetik zituela. KF2 mailan Endika Beloki aritu zen. KF3 mailan Ander Gamonen eta Gaizka Barrenaren artean egon zen leia. Biek lasterketa bana irabazi zuten, baina azkenean Ander Gamonek lortu zuen garaipena. Open mailan Asier Baiek aixe bereganatu zituen aurkariak. Eta KZ2 mailan Aritz Garziak ere 2 txandak irabazita lortu zuen garaipena, Odei Zubikarai eta Victor Fernandezen aurretik. Bat formulan Kanadako sari nagusia jokatuko da asteburu honetan munduko txapelketako 7. Orain dela 2 asteko giro nahasia baretu da antza Red Bullen eta Mark Webber irmo saiatuko da sailkapen nagusiko lidertza eta 2011 arteko kontratu berritzea defendatzen. Vettel podiumetik kanpo dago orain, 3. Hamiltonek baino 6 puntu gutxiago ditu. McLarenak sendo ari dira lanean sailkapenerako Turkiako batbikoaren ondoren are gehiago. Egungo munduko txapelduna Jenson Button 2. da, liderrarengandik 5 puntura. Alonso ere oso gertu dago podium postuetatik, Hamiltonek baino 5 gutxiago lortuta. Monrealeko azkenekoan Robert Kubica nagusitu zen.
Renaultekoa itxura polita ematen ari da urtengo txapelketan eta sailkapen nagusian 6. da, Masarekin 77 puntuan berdinduta. Right about now, the Funk Soul Brother, check it out now. Le Manseko 24 orduak. Asteburu honetan izango da munduko automobilismo probarik berezienetakoa. Audi eta Peugeot aurrez aurre izango dira, gainontzeko parte hartzaileekin batera. Etxe alemanak 8 urtean irabazi du proba mitikoa, baina iaz frantziarrak izan ziren nagusi. Beraz, aurten berriz ere garaipena lortzen saiatuko dira Peugeot 908 HDI FAB autoarekin. Audi etxea R15 TDI Plus autoarekin arituko da aurten, iazko autoaren aerodinamika hobetuta. Frantziako proba oso garrantzitsua da etxe alemanarentzat, eta iaz garaipenak ihes egin zienez gero, aurten 9. lortzen saiatuko dira. Right about now, Funk Soul Brother.